Koldo Carbonell, Aiangizko alkateak eta Joseba Etxeberria, Sustabiz elkarteko zuzendariak hitzarmena izenpetu dute Aiangizko udalerrian herri kirolak sustatu eta bultzatzeko helburuarekin. Sustabiz Fundazioan eskerrak emon Koldori eta Aiangizko udalari. Gaur hemen gabiz hitzarmena sinatuten, baina, hasiera batetik erakutsi jozkoen eurin konfiantzia geure proiektuengan. Eta ezin be, 2008ko lehenengo jardunaldi bertan hemen urtarrilean antolatu gendune Maierren urteurrenan barruen eta guretzako bai izin zela lehenengo jardunaldi ofizial modure atara gendune Sustabiz Fundazio modure umeantzako jardunaldi parte hartzaile modure eta gero Sustabiz herri kirol zentroan entrenetan dabizen kirolarikaz eta goi mailako kirolarikaz batera. Eta, urrungo urteetan be, bide luze bat egiteko gogoakaz eta geure kirolak sustatuteko gogoakaz, Aiangizeko udalagaz batera eta guztiz eske. Guretzako ohore bat da Sustabizekin herri kirolen alde egiteko hitzarmen hau, ohore bat da. Gu pentsatzen dugu Euskal Herriko kulturan barnean sartzen dela herri kirolen mundua, hau da, lehen bizimoduatik ateratako kirolak dira, hemen sortutako kirolak dira, lehen jendea egurra ebakitzeko enborrak hartzen zituen eta ebakiten zuen, da hortik aizkolaria sortuko ziren, harriak ere eraikuntzak edo etxiak egiteko hartzen zituzten harri handiak eta hortik harri jasotzaileak, belarra ebateko kanauentzako hortik zegalaiak, eta baita ere lastoa ganbarara igotzeko, negurako belarzikoak egiteko, lasto altxatzea. Dia hemengo kirolakoak, hemengo kulturakoak. Eta guk alde hortatikan ere esan behar dugu, Aiangizko udala beti saiatu dela bere neurrian, Aiangizen herri kirolari dexente egon dira. Pilota munduan, batez ere zestalariak, garrika, zautuko zu, remen hemen bizi da, eta hemengo gazte talde handi bat ibili da Ameriketan, Australian, eta hemengo bizimodutik jokatzeko kirol bakarra eta gustukoena zen. Eta gero ere urtero antolatzen dugu maiatza aldian, apirilaldean, Gantzabal elkartean bitartez, pilota txapelketak, pixkat gazteei, benjaminak, alebinak, kadeteak, eta gero gazteagoak, pixkat promesa direnei launtasun pixka bat emoteko. Baina guretzako hau bultzatzea eta jende gaztia, umiak eta Sustabiz de konzentrora jutia oso pozgarria da, hemengo kulturantzako eta gurea dana guk defenditu beharko dugulako. Mila esker Sustabiz zuentzat.